Tartetxo bat, eta ondoren bazkaria. On n'attrape pas les mouches avec du vinaigre. On n'attrape pas les mouches avec du vinaigre. Nok daki orain eta hemen horrek zer egan nahi duen. Zer egan nahi du? Zer egan nahi du? Hori da, ez direla euliak ospinez harrapatzen. Hori egan nahi du. Bioazu. Loreak gaurko gaia planteatu didanean, e-mail dotore hartan, burura jalgin zitzaidan lehen eganaldia hause izan zen. On n'attrape pas les mouches avec du vinaigre. Hiru kontu azpimarratu nahi ditut hemen eganaldi horrekin. Gisa horretako atsotitzak frantsesez euskaraz baino errasago jalgitzen zaizkidala, edo jalgitzen zaizkigula iparaldean, eta bide batez hegoaldeko jendeak frantsesez ez duela tutik ulertzen. Ospintzen gaituen gaiak saiesteko trebezia garatzen ari garela Euskal Herrian ere bai, eta jendea eulitzat hartzen dugula. Euliari erraiten zaio urepelen tontoari, motzari, inozoari. Untsa sigira, baikor. Provokazio tipi unen bidez asina izan dut itzalditxoa, soilik azpimarratzeko desorotasuna bizi dugun post garai honetan. Ez baitut uste deus honik gertatuko zaigunik. Euskara eta estatu kontuetan mintzatzera deitua izan naiz gaur, baina ez naiz estatu aferetan sobera sartuko. Nahiago dut garapenaren paradigman kokatuen pentsamendua, uste baitut horrek duela gure mundua, gaurko mundua hasteko itzularazten. Eta preseski garapen intentsiboaren edo agresiboaren apustua egiten ari gara batzuk, herri honetan ere. Pragmatikoak gira, oportunistak ez errateko, abiadura izugarrian, dogmak bata berzearen atzetik estaliz, histeria sortuz historiaren ordez, beti itxurakerian, sedukzioa gezurrez eraikiz, eta boterea privilegiatu ikusezin batzuek atxikitzen dutela. Hori izan ezkerrean edo eskuinean. Orwellek hain zehatz esplikatu izan duen enganatze kontzientean gabiltzala uste dut. Eta ez dut uste horretatik euskal herririk eraikiko dugunik. Akaso country bat, nau, eroriko zaigu zerutik. Baina euskal herririk ez dakit. Eta nun kokatuko ginuke gure countrya nau. Uniformizazioa eskolaren eta kulturgintzaren bidez ezkutuan eraikitzen ari den gaurko Europan? Berak provokatu etorkinen saldoak militarki eta mugak itxiz soluzionatu nahi duen gaurko Europan? Ederra kontua. Gaia pixkat harinago segitzeko, barrigarri agertzen zaizkit post garai hauek lausotzen dituen identitateak. Sekulako fenomenoak jalgitzen ikusten ditut nire inguruan. Fenomenoak diot pertsonak edo pertsonaiak hobeki egan. Endaian bizina ez da gure auzoan badugu tipo bat, Pascal deitzen dena, eta tipo zoragarria da. Eskuzabala, beti laguntzeko prest, beti irribarretsu. Salbu gure Pascal iragan urtarrilean etzela gehiago Pascal. Ez, iragan urtarrilean Pascal Charlie zen. Je suis Charlie, erranez jalgizitzaigun Parisko atentatu ikusgarri horien ondotik, eta Je suis Charlie zioten pegatinak kolatu zituen autoan, irudi berdinak Facebooken zintzilikatu, eta ara, beraz, gure Pascal Charlie bilakatu zen. Ados. Baina hor gure Pascal, Charlie, iragan maiatzean, Nepaldarra bilakatu zela.
Alimareko lurrikara gertatu zitzaion etxean, etxetik 10.000 kilometrotara, baina sekulako sarraskia, 5.000 hildako eta dena, eta hor Nepaldarra bilakatu zitzaigula. Eta ahantzi dute gaitea, gure Pascal, Charlie, Nepaldarra, iragan marxuan euskaldun zela. Frantsesez baina euskaldun. Eta egin ditu kilometroak horrikan. Alta proposatu izan diot autoz gau eskolara eramatea, behin baino gehiagotan, baina ez dagitzergatik ez dut arrakasta handirikukan. Pascal. Nor zara, Pascal? Nor gara? Ezote gara neor batzuk bilakatzen ari. Eta gure nauko countrya ezote litzateke deuseskeri ederra. Euskarak ez luke horretan bizirauteko aukera handirik. Ez dut uste. Etengabe mugimenduan denak ere, ez baititu lotzen dituen kateak sentitzen. Ez da behar bada gaurko gaia, baina hortaik hasi nahi nuen. Goazen iparaldera zentratzera. Ipar Euskal Herrian guti aipu da estatuaren gaia. Bazterrak aski ospindu dituen gaia izan da, azken hamarkadetan. Hautsi-hautsia lortu da lurraldearen ezagutzaren gaian. Hiri elkargoa izanen dena iduriz hemendik urte gutira. Badirudi politikari eta eragile gehienak pozik dabiltzara hiri elkargoaren gaiarekin. Abertzaleak pozik, Ipar Euskal Herriaren ezagutza zerbait lortzearekin, eta gainerateko politikariak egitura frantses kuadro juridiko eta ofizialean garatzen ari deno, pozik eta lasai askoan. Eta gainera herritarrak ez direnez gehien bat kontsultatzen ere, pozik dabiltza denak. Etaren armen erdoiltzeak anitz lasaitu ditu bazterrak, batez ere suetena iragarri duenetik, eta aieteko konferentziak bakearen eta presoen gaia paradigma humanitarioan kokarazi duenez, horrek Ipar Euskal Herriko hautetsiak biltzeko eragina izan du. Parisen ikusi dira berrikitan, eskuz esku, iparaldeko hainbat eragile. Horrek ez dukentzen, Euskara hiri elkargoan zer? Ez da argi. Euskal Konfederazioa hortik dabil ofizialtasunaren gaiarekin itzulian, baina ez da argi ea hiri elkargo berriak horrelako ofizialtasunik bidera dezakeenik. Gainera François Hollandek berriki Paristik zerbait iragarri berri du, afera are gehiago lausotzeko. Dena den, azpimarratu nahi dut etxearen, hots herriaren kontzientzia hizkuntzarena baino askoz gehiago garatuagoa dela iparaldean ere. Hiri elkargoaren gaia, etzen hain aurreratua izanen, etxe eraikitzen jakin ezpalu abertzale euskaltzaleen minoriak. Deigarria da ikustea, azken 40 urteak nola iragan ditugun etxeak eraiki beharrez. Haintsegur ere, eskale egon garenez, eta behar bada, hori suposazio tipi bat, etxe bizitzaren gai minberatsuak baduen horrek ikustekorik hortan. Hasteko, normetan diren etxeak obsesio bilakatu dira. Gure zilegitasuna, euskaldun gisa, horiek soilik emanen baligute bezala. Herria ta hizkuntzaren ildotik aritzeko ordez, herria da hizkuntzaren ildotik ari izan gara. Eta hori nabarmena da sehaskan ere bai. Tresnak genituen ikastolak, herri ikastolak deitzen ditugunak preseski, helburu bilakatu dira. Bortxaren beharraz lehenik, baina hautu kontzienteak eginez ere orain. Deigarria da, sehaskako ikastoletako ikasle ohiak ere berriki bildu dira, sehaskaren lagunak elkartea sortzeko xedez. Eta hoien xede nagusia zein izan da? Ikastolen garapenerako diru iturri berriak lortzea. Xedea ukantzezaketen euskarazko aixialdia nola gara iparaldean adibidez.
Baina ez, etxean kokatu dute gogoeta. Jendearen pentsamendua baitakar euskara. Egia izan daiteke, baina hein batean. Prezeski, hein batetik aurrera, hizkuntzaren gaia ezpada argi, ez da isa aitzinarazten, nahiz eta etxe dotorean bizi. Hizkuntza kontuekin, iparraldean hasteko hala-hola iritsi gara gaur arte, intuizioz eta senaz. Kostatzen zaigu arrazoi bide bat ematea hori. Eta hegoaldean garatzen ari den hainbat teoria eta barneratzea kostatzen zaigu. Eta hiri elkargoaren gaian ere euskara hor dago, totem gisa. Niok ez dakiela sobera zer egin kontu horrekin. Ofizialtasuna ere nahasten baita euskararen normalizazioarekin. Gure burumunetan gauza bera da. Hizkuntza ofiziala berdin normalizatua. Edo ofizialtasuna daukagu euskaldun bizitzeko baimentzat. Eta hori ala deno, badut beldurra hiri elkargoak ospitale bat emanen diola euskarari, eskola bat behar duelarik. Eskola bat soziolinguistikako kontuetan janzteko, hizkuntza politikak iraunkorki garatzeko eta jendeak barneratzeko, euskarazko toki hegemonikoak konplexurik gabe sortzeko, kultura bizi berritzeko, euskarari prestigio emateko, euskaldun bizitzeko. Eta hizkuntzarekiko dugun amalgama behin betiko baztertzeko, argi utzi gauzak. Eta ez eskola bat, edo ez eskola bakarra, informala gizartean, egituratuagoa erakundeetan, enpresa batek enpresak olioztatuko lituzkeelarik. Jakintzaz blaituko lukeen kooperazio gunea. Baina hor dator post garai hauekin talka. Hizkuntzak jarraikortasuna, dentsitatea eta sakontasuna beharrezkoak ditu. Eta garapen intentsiboak ez du horrelakorik bideratzen. Beldurtipi bat badut herriari begira, hiri elkargoa eraikitzen ari den bezala, Baiona eta Mendebaldea oraindik gehiago indartuko dituela, barnealdea eta ekialdearekiko desoreka areagotuz. Alta, ekialdea bizi baino gehiago da. Laborariek urteetan erakutsi duten kemena, jakintza eta inteligentzia babesteko Euskal Herriko laborantza ganbara sortu dute. Autoeraikuntzan eredu deigarriena izan da hori, behintzat azken urteetan. Eta nik hasteko laborantza ganbararen inguruan laket nukeen herria garatzen ikusten ari naiz. Buru jabea, elkartasunekoa, parte hartzailea, eraikitzailea, kalitatekoa, ekologikoa, koherentea, eredu asistentziala baino, eredu kooperatibista aplikatzen duena. Emazteei gizonen aukera berdintsuak bermatzen dizkiena, xumearen eta herrikoiaren aldekoa, atera etekinak herrian atxiki eta orekaz berriz zirkularazten dituena. Belaunaldiak elkarkurutzarazten dituena. Jakintzaren transmisioa iraunarazten duena. Ingurumen juridikoa ezagutzen eta menperatzen dakiena, batzuetan hobeki saiesteko, garatzen segitzeko. Eta hori guzia histeria mediatikotik urrun, banderolak eta ekintza ikusgarriak doituz. Garapen iraunkor edo jasangarri horrek erakarri bezain ekartzen eta ekarrarazten du. Batez ere nagusi frantsesez egina delarik. Euskal Herriko laborantza ganbarak ez du euskararen aldeko hizkuntz proiekturik finkatua. Eta hori egiten ez dueno, euskarari kenduko dizkio harreman mundu bat, zirkuito desberdin batzuk, eraikuntzan den mundu bat.
Euskara etxeko intimitatean konfinatuko du, funtzioak eta erregistroak murriztuz. Eta iparraldeko Euskara batuak, erregistro goienak, frantsesa izaten jarraituko du. Eta uniformizazio kulturala eta linguistikoa babesten segituko du laborantza ganbarak. Ekologiaren moda pasatzen ari bada ere, garapen iraunkorra mundu mailan hedatzen ari den mugimendua da. Dogma berria izaiteraino? Ikusiko. Bitartean, subordinatuek badute hor aukera itzaletik jalgitzeko. Badirudi, elikadura burujabea eta feminismoa paradaren baliatzen ari direla munduan gaindi. Eta Euskal Herriko laborantza ganbararen inguruan gravitatzen duen ekosistemak ere munduan topatzen duela berea elikatzekoa. Baina frantsesez, berdintasuna eta irekitasuna balio nagusitzat dituen mundu batean. Eta hor, nazio kontuek ez dute tokirik, edo ez bere alabeintzat. Komunitateak gehiago, eta hortik behar bada tira daiteke ari interesgarri bat. Baina ezin da aipa mugitzen ari den jende horrekin nazio konturik. Ez dute gulertzen, edo ez da mementoa, edo nahi dena. Eta eskubideak beraz, eskubideak ere, naif behar ginoke izan Frantziarekin alor horretan lehiatzeko. Frantses izatea bera eskubidea baita. Hori ADN-ean daukate, frantses hizkuntza lorpen sozialarena da, zibilizatua izatearena da, baina aukera berdinak edonori eskaintzearen hizkuntza ere bada. Errepublika eta alternatiba da. Eta ikusi dugu, ikastoletan adibidez, eskubidearen arlotik eztabaidatuz, hortik aldarrikatuz, aldi hor jaten gaituztela. Gu, erasotzailetzat pasaraziz. Eta ez dakit, erasotzaile biktima dikotomia horrek zer einetaraino balio digun guri. Frantziari baino gutiago, hori segur. Hala ere, uste dut garapen iraunkorrak eta jasangarriak antolatua den modu horretan Euskaldunai paradigma interesgarria badigula eskaintzeko. Baina hor ere, hizkuntza kontuak argi balima ditugu. Arlo horretan daukagun jakintzan jokatuko da gakoa hor ere bai. Eta beren urangak esplikatu beharko digu zergatik iparraldean ez dugun garapen iraunkor osorik bermatuko hizkuntzaren saiesten duguno. Pista interesgarria izan daiteke hori, Euskararen gaia frontalki eta kontzienteki lantzen hasteko, iparraldean menperatzen dugun semantika eta egin molde batean. Baina euskaltzale jantzi zenbaitek hori izan beharko dute lanketa hori jarraikitasun kontzientea eskaintzeko. Hizkuntzaren amalgamak saiesteko, naiz eta gure herriaren geroa gure esku izan. Hizkuntzaren amalgamak aurkitzen ditut gerozta gehiago modu ezkutuan, ez dakit, gure eskudagok hizkuntzaren argi duen. Edo kultura aipatzen delarik ere, zer da euskal kultura? Loreak eganen du euskal kultura da euskaraz egiten denura. Baina iparraldean, ez, euskal kultura da euskal herriko jendeak eginen duenura. Gauza bera da? Ez. Ez. Hizkuntza behin eta berriz txikituko dugu. Hala ere, ego eskolegiarekiko harremanak sendotuz ere, laborantza ganbarak baluke bere jakintza euskaraz lantzeko aukera transmititu aitzin. Hortan ere, ari interesgarri bat. Horrek dakar, nire itzalditxo honen azken zatia, ego euskal herriarekiko harremanak sendotzeak
euskararen habitata eskainiko ligukeela. Hori gauza evidentea da, jakina, baina goazen urrunago. Urepelen adur euskara elkartea sortu dugunetik, Baxenabarreko hainbat elkarteekin ibili izan gara trukean. Baina Nafarroa garaikoak ere hor ditugu, Ateioka, Aurizperritik, Atarrabiatik, Baztandik, Garesetik, Zarrakastelutik. Korrikak ere eman digu amesteko parada, eta zilegitasun pitin bat ere gure bailaran. Hizkuntzak ote dakar egia? Asteko euskarak badu Urepel bere ingurumen urbilari berriz konektatzeko ahala. Gerozta frantsesago jarri giren pundutik, gerozta isolatuagoak geratu dira Urepel bezalako egiak. Eta orain, mendien berzaldekoak baino, mendi artean gure gisa bizi diren bezalakoak ikusten ditugu. Batzuek espainolak ikusten dituzte, beste batzuek berzaldekoak, baina guk euskararen lanketa hori hasi dugunetik gure parekideak topatzen ditugu mendi artean. Eta badugu parada pentsatzeko Urepel dela Iruña iparraldeko tokirik euskaldunen eta tarikoa. Eta euskara ikasi nahi duen Pamplonesak Urepelen baduela egonaldi baten parada, etxetik 50 minutura. D ereduko ikasle hiritarrek badutela naturan egoteko aukera hurbila, eksotikoa, baina euskalduna. Euskarak aukera zabal eta irankorrak eskaintzena aldizkio erritipienari. Mapatik borratzekotan geunden erri ahantziari. Ekialdea euskaraz berrantolatu, ipar egoa muga borroskatzeko. Hiriburuetan dena zentralizatzeko ordez, errisken geroa bermatuko lukeen antolaketa berezi baten mentura. Antolaketa berezia aipatu dut, eta hau da galdera. Berezitasunak ezote duen gure zilegitasuna bere baitan gordetzen. Gure berezitasuna ezote da Txilardegi eta Michel Labegori baino lehenagoko literaturan ere gordetzen. Ezagutzen ote ditugu gure libertimendu eta maskaradek ezkutatzen dituzten metaforak. Tradizioko tresnek botereari hika aritzeko balio digutela kontziente ote gara. Antzerki herrikoia gaurko neska mutiko gazteen herri eskola izan daitekeela. Ondarean egon daitezkeela kateak apurtuko lituzkeen aizkorak, lokaztea aipatzen zen ostion, sasibideak eskaintzen duen askatasun jarrio zirtzila nahi ote dugu, ala eroso jarraituko ote dugu gure boli dorreetan. Gauza bat argi dago, jakintza bat pilatuz joan zaigula denbora hainbat arlotan. Eta hori euskaraz konpartitzeko garaia etorria zaigula. Iparraldean baginuke garapen iraunkorra nola gauzatu erakusteko premia. Baginuke literatura tradizionalaz ere haunitz erraiteko eta hori prestigioa berreskuratzeko. Eta zuek baduzue soziolinguistikako eta ahalduntze inguruko jakintza bat. Gu gogotik hartuko ginukeena. Horrek ez du gure zilegitasuna zalantzan jarriko, bermatuko baizik. Tokian tokiko dinamikak errespetatzen bali baditugu. Hori bai. Hemen azpimarratu nahi dut, 80 bukaerako egitura nazional artifizialek ez dutela iparraldean iraun, adibidez. Izan zen alako egitasmo biziki polit bat, gauza nazionalak eginen genituela, bulegoak ireki ziren Baionan, baina poliki bulego horiek isten ikusi ditut nik asteko. Artifizialki eginak baitziren, tokiko jendearekin baitezpada konpartitu gabe.
eta jakintza konpartitzeak bideratzen duen zintzotasun etikoaz gain, jendea maila berdinean jartzeaz gain, guk idatzi ez dugun legalitatearen oztopoak saiesteko gaitasuna ere badauka. Erasotzaile biktima dikotomiatik ateratzeko gaitasuna ere badauka. Ez gara behar bada horrela ofiziala edo estatu eginen, baina erakustaldietan erretzen iragotzen dugun denbora, etorkizuna daukan zerbaitetan pasatuko genuke. Eta hizkuntzen bizi berritzeko kooperazio eredu bat elika dezakegu mundu mailan engantzatu mugimenduan. Aipatu ditut feminismoa eta elikadura buru jabeen adibideak, nola munduan ere gauzatzen ari diren, elikatzen ari diren, baina ez dut uste mundu mailako hizkuntzen bizi berritzen mugimendua kanpotik etorriko zaigula. Uste dut horra honiz badugula guk jokatzeko. Eta irauteko eta motibatzeko ere beharrezkoa izanen zaigula hizkuntzen planteamendu hau munduan kokatzea. Elikadura buru jabeak eta feminismoak erakusten diguten bezala. Behar bada hizkuntzen arteko kooperazio mundu horrek digu eskas zaigun dimentsioa ere emanen. Dimentsioa lausoa da, eskas zaigun dimentsioa lausoki uzten dut. Izan daiteke estatua edo berze zerbait. Baginuke hor dimentsio interesgarri baten premia, baina baliabide eta paradigma egokiak eskaintzen badizkiogu. Lehentasun historioa da. Eta paradigma horrek, iraunkortasunak, jasangarritasun horrek, behar bada eskaintzen du pausatzeko aukera. Pausatu eta pentsatu, eztabaidatu, konpartitu. Behar bada hor badugu aukera bat. Denboraren beste pertzepzio bat edukiz. Eta denboraren beste pertzepzio hori ekialdean behintzat erreski aurkitzen da. Prezeski lehentasunak nola finkatzen diren, saiestu nahi ditugun gaiak mahai gainean jarriz, gaur ueuk eta jakinek dotore egiten ari diren bezala. Nahiz eta hemen denak ados ez izan, nahiago dut gaur hankasartu, trompatu, kexatu, gaitzitu, baina bihar gogoetatzen segitzeko umiltasuna eduki. Hots, nahiago dut ozpindu, euli bizitzea baino. Mil esker. Bueno, hiru begira da, hiru lekutatik behar bada, baina uste dut puntu askotan elkarrukitzen dutenak eta osagarri edo izan daitezkenak edo ez. Bueno, orain badugu 15 minutu edo, galdera txanda zabaltzeko, inork galderarik balu, mikrofono hartu, eta lasai egin. Uzpindu, ez da problemarik. Gero goxotuko gea. Ez da inorra animatuko?
Mario Zubiagari galdera bat, nola bukatu da Igor Elorza eta Senegaldarren arteko ezkontza hori? Nola bukatu da? Kaixo. Esplikatu duela uste denik Koldok egin duen bere ekitaldian, baina laburtu ahal izango balu, gustatuko iletzai jakitea, neuri gertatu zaidan galdera bat, egin diatena. Gazte batek egin zian, badakit inglesa, gaztelania, frantzesa, eta esaten zidan, zertarako nik euskera? Zertarako hitz egin behar nik euskera? Mikrofona. Galdera horren erantzuna kalean entzun nuen. Gaztelaniaz egin zioten noski eta berak gaztelaniaz oso dotore neska bada. Gazte bat zen eta oso dotore erantzun zuen. Alegia, zertarako behar duzu euskera, betiko kontua, ez da? Eta oso dotore erantzun zion. Para que me distingan, para que no me confundan. Alegia, contigo. Ez zuen ulertu. Ez zuen ulertu. Hori, herritasuna ematen digu, ez da? Herri izate ze hori. Ez dakit oain, naste handia dago konzeptuekin eta izenekin, baina, bueno, agian euskaldunok ere asmatu beharko genuke beste izen bat, ze guretzako alegia. Euskaraz egiten dugunok beste izen berri bat asmatu beharko genuke gure multzoa definitzeko. Baina tira, hortarako xe balio du, gure hizkuntzak, eta ez nion galdetu izena eta ezer ere neskari, baina merezi zuen honen copyrighta izatea. Oso hortarako balio du gure hizkuntzak eta noski kultura bat egiteko. Ze, bueno, euskaldun kultu askoren artean dago zabaldua adibidez, euskaraz dagoen guztia euskal kultura dela. Ez da egia zoritxarrez, alegia. Euskaraz jasotzen dugun guztia kultura da. Ezta? Euskaldun bezala bakoitza norbanakoa kultoago egiten du literaturaz esate baterako. Baina itzulpen horiek ez dira gure literatura. Alegia, munduko literatura, munduaren mailakoa egin behar dugu guk. Erantzukizun hori hartu behar dugu guk. Guk kultura egin behar dugu mundurako. Eta, bueno, beraz, euskal kultura edo euskaraz egindako kultura ez da zoritxarrez euskaraz ematen zaigun guztia. Guk maila hori eman beharra daukagu. Guk egiten ez badugu, ez dugu inork egingo. Hain zuzen, asko ari naiz luzatzen eta desbideratzen, baina literatura mailan esan izan zaigu munduak gutaz espero duena orain errelatoa dela. Agindure izan zaigu errelatuaren borroka hori, ez da, plazaratu da. Eta politikoek ere agindu dute, historialariak jarri dituzte, subentzionatuta, hortarako errelatoa egiteko alegia joan den azken urte mende erdi honetan izan dugun gatazkari buruzkoa, ez da. Eta literaturan ere esan izan digute, guk orain hori saldu nahi dugu, bueno, hori, bai, egia esan,
munduan saltzeko oso interesante izan liteke, novela beltza egiteko, beti kaputxadun bat sartu eta oso interesantea izango da. Azken finean, folklore berri bada topiko bat, korsikentzako balio lezakeen bezalaxe. Formula komertzial bat, besterik gabe. Zorio txarrez eta zorionez askoz ere zailagoa eta sakonagoa da gure egitekoa. Ez da galdera bat, Sani Aireri gaur begi berri bat zabaldu didazu, laborantzari buruz, eta hegoaldetik laborantza horren sostengo naizenetik, elikadura iraunkorraren edo baserri nekazaritza iraunkorraren mugimendu etxalden parte naizenetik, zin dagizut, saiatuko naizela Euskalgintzan programa bat zabaldu dezaten, bestela beraien planteatutako politika frantsesko legedian barrutik naiz da Euskaldun izena jarri ez dirala atera. Zin dagizut lan egingo duela. Bakarrik azpimarratu hori, elikadura buru jabe eta horiek gerozta gehiago nabarmenagoak direla Euskal Herria zuzenean festivalean. Nik uste biziki eredu interesgarri bat ari dela sortzen hortik, igual baserri batek baino engantxe edo motivazio gehiago eskain dezakeena gazte batzuer. Festival bat hola antolatzeak filosofia horretan balio du gure egirako, eta badakit Donostiako piratekin eta trukatzen eta ibiltzen direla, eta Euskaraz egiten duten oski. Baina hor ere, Euskal Herria zuzenean festivalari, nik notatzen dizkiot hizkuntza mailan, soziolinguistika eta holako gauzetan eskasia batzuk. Eta sentitzen da, kontatzen dute bertako kideek, beti badela tensio hori, antolaketan eta Euskaraz ez dakien bat badelarik, eta ez dakitela nola egin, eta haunitzetan frantsesera basatzen direla, eta Euskal Herria zuzenean frantsesez antolatua izaiteak ze zentzu duen, eta holako galderak pausatzen dira. Eta hor jendeak jakintza eskas du, eta sinple litzateke horiekin jakintza hori pausatzea, eta beren mugimenduan integratzeko biziki erresa ikusten du nik hasteko. Ni Mari hori galdera bat nahi nion, eta pixka bat behar bat arratsaldeko mahai ingurura bidea eman lezakena, labur erantzuteko. Eta, esan duzulako Euskarak estatua behar ote duen galdera baino, galdera izango litzatekela nolabait estatu gintza prozesu horretan, ez da? Ez helburuan baizi bide horretan, Euskara nola bihurtu genezaken ezinbesteko katemaia boteretze kolektibo hori horretan bere funtzioa izan dezan, ez? Alegia, galdera zukin dezu eta zer erantzungo zenuke. Agian erantzuna igual arratsalderako utzi beharko genuke, baina aurreratzearren pixka bat arratsaldekoa. Estatugintza eta herrigintza lotuta balin badaude, eta marko demokratikoan halabeharrez lotuta daude. Neurri batean lehen aipatu ditugun teofania horiek saiesten zutena zen, hain zuzen ere, gehiengo demokratikoak behar dituzula estatugintzan aurrera jotzeko, eta herrigintza hori dela azken finean, gehiengo demokratikoak osatzea estatugintzari begira. Herrigintza ulertzeko modu garaikidean jarriko nukenik gakoa, eta da, azken finean, herritar burujabeak jartzea erdigunean. Ikuspegi kolektiboa aztu gabe, herritar burujabe horiek taldean ari gara,
taldeak sendotzen du herritarraren burujabetasun hori, baina azkenean erabakia eta burujabetzaren analisi hori banakora eramatea. Bakoitzak zer egin dezaken burujabetasun hori erabiliz banako bezala, herritar bezala. Eta hori aplikatu daiteke bai euskalgintzan eta bai gintza guztietan, bai erabaki nolabait sektorial nahi baldin bada guztietan, euskalgintzan bereziki. Eta horrek eramaten du azkenean proposamen oso zehatzetara, eta da daukagun boterea erabiltzea. Daukaguna, sinisten ez duguna. Horregatik baztertu nahi du pixka subalternidadearen kontzeptu hori. Ana Arentek badauka anekdota txiki bat, bortizkerian inguruko testuan, esaten zaionean, baina bortizkeriak lortu dezake gauzak apurtzea, gauzak etetea, gauzak bideratzea alde batera edo bestera. Bestela ikustazu, taldean daude edo klasean daude ikastola batean edo eskola edo universitate batean talde zabal badago eta gutxiengo bortitz bat sartzen da eta gutxiengo bortitz hori kapaza da eteteko klasea. Eta berak enatzuten du, gutxiengo bortitz hori kapaza da hori eteteko gehiengoak aurre ez diolako egiten. Eta gehiengoak azkenean aurrez balina dio egiten, bat egitu nedolako gutxiengo horrekin. Eta hori praktika konkretuetara eraman da, agian ja hasia pixa sartzen arratsaldekotan, erabakiarekin lortuko nukenik. Eta banakoak hartu behar duen erabakia euskalgintzari dagokionean, euskaraz aritzeko, batez ere oztopoa eta gatazka suposatzen duen gunetan. Batez ere oztopoa eta gatazka suposatzen duen lekuetan. Joan den hasteko, ez dakit, hain momentu honetan performance hori oraindik ere bizirik dagoen, baina badago Bilbon performance bat. Performance hori, arteak berriz ere erakusten digu, individualki, banakotik, zer izan beharko litzateken konpromesu kolektibo bat. Baina banakotik abiatuta, guztiok bakoitzak, banakoak sinatuta, ez ni Bilbora noanean, nik euskeraz egingo dut. Eta kitxu. Behar balin bada salbuespen gisa, ingeleraz. Baina nik euskeraz egingo dut. Lutxo Egiak, indarrean duela oraindik ere performance artistiko hori Bilbon. Oso erabaki burujabe, euskalgintzarekin zer ikusia zuzenekoa duen, erabaki burujabe banakoa da. Kontua da, posible da hori dinamika kolektibo bilakatzea. Eta gero, egia da, arraltzalduko pixka berrizere gehiago aurreratuz, eremuak eta eremuak daudela. Baina Bilbon bereziki, eta gero ikusiko du zergatik, nik uste performance individual kolektibo hori izan daitekeela oso modu zehatza, burujabetza hori adierazteko kasu honetan euskalgintzari dagokionez. Bada beste galderaren bat? Bestela hemen utziko dugu goizeko jarduna, ohartxo batzuk, lehen esan dizuet, orain ordu laurden edo kanpora irten, katakrakikoek hemen bazkaritarako gela antolatu dezaten, jaso norberak bere poltsak eta gauzak, ze aulkiak eta mogitu egingo dira, bai? Eta hori 15 minutu barru bazkaltzera igo. Mila esker danoi.